Ea zer dagoen karta honetan, eta jatetxe honetan gaur zeizkentzen duten. Desera ikitako hegaztio buluak zutan mamituak. Ja, baina hori zer da, tortilla bat, ezta? Hegaztio buluak arrautza, zutan mamituak, tortilla sartaian indakoa alegia. Ba ez dakit zergatik mareatzen deuna hainbeste, zergatik ez hain erraz esan. Tortilla? Ba tortilla. Tripakik tomatekin. Gaurkoan argi eta garbi azalduko dizkigu gauza guztiak, Ainoak, gure gaurko gonbidatuak. Kaixo lagunak, eguerdion eta Ainoa berezi hartua, ongi etorri. Zer moduz? Oso ondo. Dena ongi? Oso ondo. Bueno, zuk ze jatituzu, hegaztio buluak edo arrautzak? Nik arrautza. Arrautzak, ezta? Egia esan, ondo daun denak ulertzen duen moduan hitzeitia, ezta? Hori da. Baina, zu zientzialaria zea, eta batzutan hitz bereziak eta hitz potoluak erabiltzituzu, ezta? Gur galdu itegeala. Bai, arrazoi dezu. Batzutan ibiltzeite unitzek eta bokabulaiuek, ez die ohikoenak izango duna. Hori da. Bueno, eta gaur argi eta garbi esplikatuko diguzu dana, ondo ulertuko deu, bakik eskuartian proiektu oso polit batekin naizeala, ezta? Hori da. Bai, justu hori da gaina, proiektu horren helburue. Gauza komplexu hauek alik eta sinplenak eta gertukuenak itie, así que saiako gea. Etxekuentzako eta pastelero batentzako eta sukaldari batentzako ulertuko gaina izatea, ezta? Danontzako. Bueno, eta sukalden zemuz moldatzezea? Bueno, a ber, ikusiko dugu gaur. Ikusiko dugu? Ikusiko dugu. Bikain, ikusiko zuen lagunak, txangurrengo dugu, ajoarrero eta lasaina moduan. Eta hoi gutxi balitz, gainean jarriko izkigu pilpilian indako bakaleuko kotxa batzuk. Ados? Oso ondo. Adi lagunak, ehundoko saio dator. Asko ikasiko dugu, Bai errezetakin, eta nola ez, zientzia arloan. Bueno, lagunak eta Ainoa, esan duen bezala, txangurro ajoarrero lasaina ingo deu, eta gero kokotxak pilpilen gainean, bakailuanak. Eta horiteko, hemen dakau, ajoarrero prestatzeko bakizu dela barazkiak ondo goxatuta, eta dakau asenailua, tipulina eta piperra. Behin goxatuta daudenean, berandu xio, botako izkeu pikiluak. Hoi goxatuta dakaunean, botako deu brandilla, flameatuko deu, eta hor gero tomatia, jein da dakaula, tomate frigitua, eta bukatzeko botako jo hemen dakaun txangurruan mamila, korala esateana, burun da gorputzan topatzen deuna, eta hemen hankaketatik ateatako mamila. Eta hori dena, zutan lagako dugu momentu txiki bat, gatzan puntua jarri, eta hori platera eratuko dugu, hemen dakau guanton pasta. Guanton pasta oso errez egozten da. 2 minutuan ia egozite dotea. Urotzetatik pasatuko dugu, gehiagi ez egozteko, eta gero platera eratzeko garaian jarriko dugu. Indeun nasketa pixka platerian, pastatxo bat. Beste nasketa pixkat, beste pastatxo bat. Beste nasketa eta milorritxo bat bezala prestatuko dugu, lasaina bat. Eta, hoi gutxi balitz, gio hemen ingo ditugu kokotxa pilpilan. Ingo duena da, oliba olioan, baratzuri batzuk goxatzen jarri, behin goxatuta denean baratzuria bertatik atea, eta zu epelian konfitatuko ditugu kokotxak. Gio ingo dugu utzi alde batea, eta hori epeltzen danean, ingo duena da kokotxak atea, kokotxakin bertan alkoa egin, baina batzutan kokotxak biunegi gelditzen dira, astezea mareatzen, eta segertatzea bakailua desein itezaigula. Kasu honetan kokotxak. Orduan, atea iten dugu aragila, iten dugu pilpila, gero barroa sartzen dugu, kasu honetan arraia o kokotxak, eta ingo duna, azkenengo bero puntxua eman, eta platera eratuko ditugu, milorrian gainean xibulet pixka bota, eta goxatu ingo dugu. Taldi berian mingaina eman berdi hau egiten duen bitartean, ados. Bueno, martxan jartzeko. Beitu, pilpila entzako hemen beharko ditut 4 baratzuri ale xerretan moztuta. Bale? Eta ni beste alde batetik jungo naiz, joarrieroa prestatzen. Hemen ingo etena da. Barazki goxatu, eta hemen jarriko dugu olioa zure baratzu pregitzeko. Ados? Eta bueno, zientzialaria zea, ikertzailia, ez da? Bai. Eta guantxe doktoretzakin aizea. Hori da. Zer dakazu esku artian guantxe?
Bai, bueno, esan dizun bezala, zientzialaia naiz, eta bueno, Euskal Herriko Unibertsitatien osasun publikoko doktoretza tesi jaiten nahi naiz. Gure taldien, ingurumen epidemiologia ikertze dugu ez? Ingurumen epidemiologia, ingurumena... Hori beste hitbaten, hori ingurumen, zer da zehazki? Ingurumena, danok ulertu laikeu ez? Gu inguratzen gaitun guzti hori, arnazte deun airetik hasita, ikuste deun gauzak, sentitzitugun gauzak, gure egunerokotasunien, gure inguratzen gaituen gauza guzti horiek. Eta epidemiologia, da aztertzie, ingurumen horrek, gure gizakion osasunien nola eragiteun. Hori aztertze dugu eta hori. Nola ikertzen dezue zehazki zenbat kutsadura da hon aizian o ingurugunian edo hori? Nola iten da hori? Alde batetik berdiena da aireko kutsadura horren mailak eta hortako daude puntu desberdinetan, eoteie neurketa eremuek. Bertan daude, makina batzuk, instrumentu batzuk, airie xurgatze denak, eta filtro batzun bidez, gero jakin aldeu, ze kutsatzaile eta zenbat dauden. Gelditzen dira partikulak edo ze gelditzen da zehazki. Hori da, danetik, alde batetik gelditu... Hautza kutsadura da, baina hautza hona daude, o polena kutsadura da, polena naturak ere botatzei, hor danetik topatuko dugu, ezta? Hori da, kutsadura izen daiteke, iturri naturaletatik sortu daitekena, edo iturri ez naturaletatik, gehiago, gizakion, aktivitatien ondorioz industrializazioa eta... Industria, trafikoa, hori dana. Eta izen laike, kutsatzaile soliduek edo kutsatzaile gaz egoeran daudenak ere bai. Eta horiek filtrotan ezin dira harrapatu, ezta? Daude neurgailu diferentiek erabiltzen die, segun eta ze kutsatzaile mota... Alkoholimetroak iteun bezala, eta hori aizia gute, alkohola ez da gute, baina harrapatzeu, ezta? Bai. Eta neurrien arabera, kutsatzaile danak neurri desberdine dauzke baitare, eta neurgailu horien bitartez, jakin aldeu, ze kutsatzaile maila eta ze kutsatzaile mota dauden, denbora bakoitzien, leku bakoitzien. Zenbat neurgailu do, ez dakit nola ditzen dian? Zenbat askazu editakoa jarrita hemena? Hori dana leku estrategikotan eoteien montauta, ze oso, makina garestilek die, eta sare ofizial bat, publiko bat dago, antolauta eukitzeituenak, eta eoteie leku estrategikotan, industria guniek dauden bailaratan, edo herrigune zentro baten, trafikoa handile daun lekuetan, beraz, oso estrategikue da, jakitie, nun nahi da neurtu ez da, kutsadura hori. Eta, zeizatea kaltegarrio, hor azketan botatzen dioe, gaur egun hasta errua aberei, ezta? Behi asko dauden lekuan kutsadura asko dagoela, edo esan desun bezala industria gunetan, edo baitare hiriburutako trafiko asko dagoen lekuan, ezta? Bai. Zer da okerragua? Zer da okerna? Industria okerro da? Kotxek okerro da? O industria azkenien hiriburu baten daude kotxek industria da daneti dago azkenian ebai, ezta? Bai. Okerro, azken baten kutsadura dana da txarra, ez da, ezati zein dan okerro obio, zaile da, baina bai egile dana da, industriak asko kutsatzen arren, gaur egun, gero eta kotxe gehiago dago, eta gaina trafiko hori dana, jende gehiena bizidan leku horietan, pilatzea, ez da, beraz ez da bakarrik nun daun kutsadura gehiena, baizik eta zenbat jende ari da arnazten, edo zenbat jende dago kutsadura horren kaltiek jasotzen, beraz, balorazio hori da egile da, hiriletako kutsadura maila hori bereziki garrantzitsua dela ikertzeko, ze jende asko eragite igu. Hori adibidez, ez dakit Bilbon da Donosti eta azkenien, itxasonduan eutiak lagunduko igu garbitzen, ez da? Baina hori ikustea batzutan, Barcelona itxasonduan da hori, baina Madria handi bat ikustezunen, laino baten azpin bezala bizidia, ez da? Bai. Zer da laino hori sortzen duna? Gehien sortzen duna, o kalte gehien iten duna? Bai, esatezun bezala, segun eta hiri edo herri hori geografikoki nunda hon kokauta, horrek asko eragiteu baita ere, kutsadura maila horiek zenbateaino zabaltzeien edo pilatzeien. Beraz, adibidez, bailara istu baten baldin bagaude, beti kutsadura gehiago pilaukoa eta zailo izangoa garbitzi esango genuke. Baita ere, temperaturak, segun eta ze haize da hon, hori dana, eragiteu. Eta Bartzelonan, kutsadura esan deun bezala, kutsadura izen laike iturri naturalak, ez naturalak, eta adibidez egoa izie da honien ikustea, nola Saharako ondar dana, etortzean... Kalima hori esatea. Kalima hori dana, eta hori da, baita ere, kutsadura laino hori dana sortzeuna, ez? Baina hori adibidez, kutsadura naturala esango zala, kalima hori iristen dana ondar horiek? Bai, iturri naturalekue, baina, dana pilatuta azkenien... Kaltegarria izan daiteke berdin, ez da? Bai, eta hori da,
realitate bat azkenien, ez da hola kutsatzaile bat bakarrik, azkenin nasketa handi bada, iturri desberdin asko, danak Eta hor sortzen da batea. gaitza handien azkenian, Bai, ez da? kombinazio horiek, eta bueno, dan hartu behar da kontuen. Eta zure ikerketan helburua zein da? Nire tesien, zentratzen nahi naiz, nola aireko kutsadura horrek, osasun mentaleko gaixotasunek nola okertu alditzazken, ikertzen eta zenbateraino eta nola, hor Gero gabiz. hori, aizeala, ze ondorio ate dituzu? Oin arte ikusi deuna da, aireko kutsadurak, batiz bat, depresio eta ansietatia izeteko arriskue areagotzeula. Noski, ez da depresio eta ansietatie sortzeun kausa bakarra edo kausa nagusi izango genuke, baina bai da faktore bat, beste arrazoi bat gehiago edo arrisku puntu bat gehiago eman alduna gaixotasun hauek eukitzeko. Eta horren alde interesgarrile da, beste faktore asko ez diela aldagarriek, baina aireko kutsadura hau, gure egunerokotasunien arnazte deun aire hau, bai aldau dezakegu agian, gure bizioitura bat aldatu ezkero edo ez. Beraz, hori da, ez? Alde polita esan genezake, aldagarria Eta ze da. ondorio behatu duzu? Gu moitu berrea gehiago eta lekoetatik aldein behar deu, zeatik azkenien zer dagoen gure hueltan eta zer dagoen aire hontan, zaila da guk kudeatzia, ez da? Ez da hori guk ezin dugu hori kudeatu, ez duen, zein behar dugu, arnaz lekuta jun behar deu, edo nirurutik pixkatatea, edo igual hiriburutik ateatzea eta leku batea jutezea baino ez da behin ondo, nola dakigu guk herritar bezala nun dagoen osasungarri eta nun ez? Bai, hori da oso galdera ona, ez? Askotan, zu jakin aldezu, nire hiriko, nik baizina izan kaleko aire kalitatea ez da onena. Eta hori ez da onere esku pentsau aldezakegu. Baina, azken batien, nik uste maila desberdinetako erabakilek daudera. Alde batetik, noski, udaletxe mailan, herri mailan, edo gobernu mailan hartu berreko neurri batzuk badie, baina gero, individuo mailane, alde batetik, guk dazkeun bizioitura horiek, kutsadura, sortze diteunez, bizioitura horiek, autoen erabilera, gure etxeko berogailuen edo, energian erabilera, hori dana, gure ale bat jarri dezakegu hor, baina bestaldetik baitare... Guk murrizteko beste egoera hori ez izateko hain. Hori da. Eta bestalde, jakinda ze aire kalitate dagoen gure inguruan, igual ze bizioitura hartu ditzazket horiek egiteko, ez? Nik baldin badakit, nire etxetik lanean juteko bidean, aukera duket, kale handi batetik jun, trafiko asko da ona, edo, kale txiki batzutatik, igual, 5 minutu gehiago tardakoet, baino, trafiko gutxio dago. Igual gutxo nekatuko nahi zatik anarrazobia hartzen dut, ez da? Hori da. Vale. Eta, olako pauso txikiak, baldin badakigu adibidez, berde gunietan, ez da? Parkeak edo zuhaitza dauden lekutan, segurazki aire kalitatea, hobea izango da. Zuhaitza hauek, aire hori filtratu itebelako eta garbitu. Beraz, nire denbora librien, banko baten eserita egon berbaldin bade... Errepide baten onduan, hobeto parke baten egon da. Baina hori da, beraz, olako autu txiki horiek, gure egunerakotasunien, egunero inezkeo, segurazki, alde hon bat egingo dena. Noski, ez hori bakarrik, gero beste maila bateko aldaketak egin berko die, baina, danok aldeu. Txirrik itxarra, eta oso garrantzitsua esan desuna da, norbea beti urrat txikia, porque askotan, jendeak hau ez du birtziklatzen, zeatikan, betu hola, xerretan utzi, xerretan. Xerretan? Bai, xerretan utzi. Bale. Bai, betu, pikatu esuna ja horrea botako nik, ajoarrieroa. Eta beste hauen pilpileiteko, xerretan. Perfecto. Konfitatu eta te ingoitugulako, bale? Oso ondo, bale. Bale, hau nea, barroa, dana txikituta. Bai, azkenian, batzuk zertak birtziklatuko dugu, zikeo industrik ez du birtziklatzen, ja. Eta beste atu ziarruen kolia, boteitu, zikolia gero, pasatuko ja garbitzea ez, baina bakoitzak inber dugu, gure urratza jarri, ez da? Eta tanon arten, txukuntzen jun. Bakigu zaila dela, eta askotan, igual ez dula esertako balio, baina azteko eta behin zure konsientziantzako, eta pixkanak are bai, mundu hobia guzteko urrenguai, eta urrenguak ikasteko, bai guk ikasi ez teuna, ez da, igual. Bai, eta informazio hori eukitzie bakarrik egin ja, ez? Kontziente izetie eta jakitie nolaku edan eragin hori informazio hori eukitzie bakarrik egin ja, azken batien, aldun duite zaitu pertsona bezala. Naiz eta gero zerbaitin edo zin, baina ja informazio hori eukitzea, Gertatzea, batzuk sartzea nire kotxea launak, ze kristoakak hemen montotat, kalo, porque ni dana hemen sartze, bokalioa jatet, hemen sartze, bestia hoa, unme juteia, dana lurrea, eta bai, eta besteate kotxe garbina, kalo, dana lehiotik botatzegu.
Orduan, zein da txukuno? Tina txukuno. Zu zeu, garbi. Eskargasko. Hoxe nahi nun entzun. Bueno, lagunak, hemen txe. Lehen da biziko urratzak inditugu. Hemen jarriko dago konfitatzen. Gio, sartuko du bertaren bakailua. Eta hemen jarri deuna da, barazkike bai goxatzen. Eta bitarten jungo gea, Aitorrena. Aitor da, nekazari bat, earra. Eta saltxamendi baserrian dago, eta gaur erakutsiko dugu baratza txiki bat jarri nahi badeu, nundik noakoak. Guazen ikastea. Kaixo Joseba, Aitor Urdangarin naiz ni, behazinen gaude, saltxamendi baserrin, lurre ez nau da, udaberri badator, eta horrekin batean pentsatzen dut zuetako asko baratzatxo bat martxan jartzeko asmotan egongo zatela. Gaur hoxe erakutsiko dizuet, baratza bat martxan jartzeko moduetako bat. Gaur erakutsiko dizueten modun bereizgarria da, lurrik landu gabe hasiko deula baratza. Zeba, hola lortuko deulako lan gutxigo inez, produzio berdine edo eta haundigoa izatea. Beraz, lehenik eta behin, inbar deuna da, behar ditugun elementuk bildu. Ze beharko deu, batetik burnizko barilla bat, bestetik sarde bat, hirugarrenik kartoia, laugarrenik materia organikoa, kasu honetan konposta ibiliko deu, eta azkenik landagailu bat. Lehenengo burnizko barilla hartuko deu, eta hau ibiliko deu lurre konpaktauta daun, edo ez ikusteko. Zein godeu, hartu eta barrua sartu. Ta honen bidez neurtuko dauna da, zenbat zentimetro sartzen dien. 40 zentimetro inguru sartzen badie, lurre hola utziko genduke. Ikusten badu, 21 zentimetro bakarrik sartzen diela, lurroi deskompaktau inbarko genduke. Ikusi duen bezala, lurra ez dau konpaktauta, horrek esan nahi do, landaren sustraiek beheraka errez ungo diel, eta hori da interesaren zaiguna. Horrek esan nahi dolako, landare horrek ur gehi eukiko dola, nutriente gehi eukiko ditula eskuragarri. Alare, imagineu dezaun, lurrau konpaktauta daula. Zeingo genduke? Hartuko genduke sarde hau, sartuko genduke lurren, eta ingo gendukena da azpitik altxau, lurre inungo bueltaik eman gabe. Eta hola ingo gendukena da lurrau deskompaktau. Urrengo pausoa zer litzeke? Ziurtatzea gu landatzen deun lur zatitxo hontan, belar txarra, gu nahi ez ditugun belarrak ez diela etortzen. Hortako zeibiliko deu? Kartoia. Kartoia hau hemen jarri eta deskonposatzen 3 bat hilabete beharko do. Bitarte hortan, beko belarrak ezingo du kartoia hau pasau goraka eta hola lortuko duguna da, belarrik ez etortzea. Behin kartoia jarrita, hurrengo pausoa izango litzeke, hau ongarritzea. Hortako, interesgarri da honi materia organikoa gehitzea. Materia organikoa izan lehike ostok, izan lehike simaurra, izan lehike komposta, dana dalakoa. Gure kasun, komposta ibiliko deu. Ordu ningo genduke komposta hartu eta kartoi honien gainen botatzen jun. Kompostanek 2 funtzio izango ditu. Lehena izango da, hemen jarri duen kartoi hau leku hontan bertan mantentzea. Eta bigarrena izango da berriz, hau deskonposatzen dijon eran lurrau ongarritzen jutea. Eta galdetuko zuen, zenbat kompost, zenbat simaur bota barko genduke. Ez da formula sekretuik, lurren egoeran arabera litzeke, baina esango deu, orokorren 5 zentimetro eta 2 zentimetro arten botata nahikoa izango dela. Behin momentu honetan iritsita, zatik interesgarrenen, ilusionagarrenen sartuko gara, landaketan. Kasu honetan, letxugak landauko ditu, eta hortako zeingo deu. Landagaia hartu eta 20-25 zentimetroko tartekin zulok ingo ditu. Eta behin zulok ondoren, letxuga landarek hartuko ditugu eta zulo hauetako bakoitzen sartuko ditugu. Labur bilduz, zein deu gaurko goizontan. Lehenik eta behin, lurre deskonpaktauta zehola ziurtau deu. Modu hortan esan bezala, gure landaren sustraiek beheraka errez jungo dielako, eta horrela behar duten ure eta nutrientek nahi haine izango dituztelako. Bigarrenik, guk nahi ez deun belarrak ez etortzeko, kartoia jarri deu. Eta hirugarrenik, lurrau ongarritu indeu. Kasu honetan, konpostan bidez. Eta bat baino gehiago esango duzu, baina hola posible da ekoiztea rota bat horrik.
pasau gabe. Ba hemen adibide bat daukezue, hauek azaron landautako baratxuri preskok die, eta ikustezuen bezala, sano dare, berde-berdek dare. Bela hasiko ga haueke jasotzen. Eta horrez gain, ikusitze belar txar gutxi daun hemen. Eta esango zuen, zenbat aldiz kendu duzu belarra horrez? Ba ez dut behinek kendu belarra. Orduan ikusten zuen bezala, lan asko kentzen digu modu honta ekoiztek. Beraz, baratza badazteko modu posibletako bat erakutsi dizuet. Ikusten duzu emaitza honak ematen ditula eta gonbidauko nizuek ez zueie proba bat itea. Agur bat, behasingo saltxabendi baserretik, jarraitu Joseba, beti bezala plater goxo-goxok prestatzen, eta hurren arte. Hau, Aitor, gora saltzamendi baserria, artista hutza eiz, eta earkiak utzi guk nola egin bat, txiki bat, aldeun lekuan, ezta? Lur zai txiki balin bakau, martxan jartzeko. Ezin hobe, eskerrik asko eta hurren arte, Aitor. Gurian jarraitzeko, betu hemen. Hau, konfitatu di hemen 5 minutuan. Ez diok etxegi joko energia guen, Guain horiek ateako ditugu papeltxo bateak, giro, platera bukatzen duenean gainenitik jartzeko. Gindilea txugare hor dakau, pikante pixate ukitzeko. Eta honei, laizter, botako jauna da. Bueno, lendaiz, piperra pikilo bota berdizkio, eta gero brandilla eta gainuntzeko osagaiak. Beitu, piperra hauek txukunduko izkiazu, bale? Vale. Beitu. Ingozuna baitu, garbi etortzen dira, baino, normalen, irikitzen badeu, Asi jo, ditu. hoi da, hasien bat beti dukitzen du barruan, beitu. Orduan hartzen dezu horrela, eta soberan daken hasi hauek, zatu batzura, ni jan ite ditut, bale, gordeko ditugu dana zuretzako. Gehola eta geho tiretan moztuko dugu, bale? Venga, hoi zure kontu, esan bezala hemen papeltxo baten atako ditugu batzu jorrek, eta bagoaz aurrera. Bitu, papeltxo baten ondo etortzen dira, batzu ja koipiakin ateatzen dira. Eta jartzen badeu papeltxo baten gainean, lehortu iten dira, eta nola konfitatuta dauden ja prejitu antzea, gio lehortzen dianean kurruskari bezala gelditzen dira. Oliotan usten badeu, gio bigun xamarra gelditzen dira, eta koipetxuagoak gainea. Ordu ninten detena da hemen papeltxo baten jarri, horrelaxe, jarriko hemen, eta bertara ateako ditut. Bueno, eta aldi berian konta iguzu, badakit erakusketa bat euki dezula, ez da? Martxan da laizter berriro eukiko zula. Hori da. Nun eukizen duen? Bai, bueno, erakusketia egon da Irungo Jaso Museoan. Vale. Eta erakusketa hau indeu Maili Astigarraga eta Bilok. Maili Astigarraga da Debako ilustratzaile bat. Bai. Eta behitu, Bilok batea ikasi genuen, graduko ikasketak batea ingenitun, Bartzelonan. Eta gero, bakoitzak bere bidea hartu zuen, nik seginun ikerketa aldetiken, eta beak aldiz, ilustratzaile bide hori hartu zuen. Ze, artista bada, marrazten, eta, informazio hori dana, irudi bidez transmititzen, ezta. Eta hortiken, proiektu pile bat eta ideia pile bat geneuzkan buruen, eta erabaki genuen, proiektu horietako bat aurrea ematien. Eta behitu, erakusketa hau sortu genuen, izena duna 5 litro. 5 litro? 5 litro, bai. Izen buru, pixket atentzilue edo, galdera bat sortzeko, ezta? Eta erakusketan erakuste duna da, ireko kutsadurak nola eragiten gure osasunien. Eta 5 litro, ze badala ustezu 5 litro? Ze izen daiteke 5 litro? 5 litro banik kalimo txatortze seguriro baino. Ia. 5 litro, a ver, 5 litro. Behitu. Ez dakit, a ver, konta. 5 litro da. Beste txokeien bat esan konta eta zuk esan lehen nuo bazpare. Bueno, hori da helburu, ez? 5 litro, 5 litro da minutu baten arnazte deun aire kopurua. Bai, batez bestez. Minutu baten? Minutu baten, bai. Beraz, adinen arabera eta gorputzen tamainen arabera, gora bera bat egongoa, baina, batez beste, 5 litro arnaztiteu. Eta, asko da, ezta? Jope, mordo bat. Eta hori da, arnazketa hori... Ordu baten, bider irurogei, imaginatu zen 5 litro. Ai, ama. Bai, eta da pixket hori, usnarketa hori sustatzeko edo bultzatzeko jendiei ze pentsaraztea, naizta ez deun ikusten, gure inguruen da hona aire hau dana. Ze beharrezkoa da guretzako. Ze beharrezkoa dan, eta klaro, gure gorputz barura sartzeala, eta noski, oxigenue beharrezkoa dan bezala, gure gorputzek funtzionatzeko, bizidun danok berdeun bezala, oxigeno horrekin batea, kutsatzaile batzuk sartu daitezkela gure gorputzea, kaltegarri eginak. 5 litro horietan, zenbat gauza kutsak horratzen ditugu? Adibidez.
lehen oitzein deun bezala, ez da, Segun nun segun eta gauden, ezta? nun gauden eta nungo airia arnazte deun, ba, bueno, aldaingoa, kutsatzaile motak eta kutsatzaile kopuru edanak. Eta, bueno, hasierako galdera edo jolas horren bidetik esango nuke, ba, erakusketa honen helburua da, informazio hau dana, ba, modu erakargarrio baten edo pixket jolas bezala transmititzi, ez da? Vale. Eta bakoitzek, ba, usnartzi edo pentsatzie lehenengo pertsonan. Bueno, eta ni nun bizi naiz. Eta nolako edan nire inguruko aire hau. Eta nire egunerokotasunien zen lekutan moitzen naize. Claro, zu bizi altzea, ba, mendilen, baserri baten, baina egunero hiri batea jute baldin bazea lanea, ba, claro, zuk arnaztezun aire hori ez da bakarrik mendi edo ingurune natural hortaku, ez da baita ere bada hiri hortaku, orduan, pixka lehenengo pertsonan, jolas bidez, hola, galdera bitartez, ba, bueno, gai hauek lantzie da erakusketan helburua. Bai. Eta horre bai badaude kontraesan batzuk, bai, nun bizizea eta baserrian da ze ondo, eta bai, baina baiara baten bizizea, non behian industria gune erraldoi badao, o papeleran usaila, papelera igual usaitu itea, baina beste zenbat gauza ez dianak usaitzen Bai. arnaztitu gure bai, ez da? Bai, ba. Osa, batzuk notatu itezu, ez da? Osea, esatezu, opa, Bai. papelera gaur egoizia ziok, eta honeak agotatzen nahi dakia, o bihar ez dakiz egertatzea, baina usai horiek kaltiakin datoz bat, o batzuk igual usain txarra dakae, xima horra usaila honean, xima horra usaila, baina igual ez da, kaltegarria, ez da? Ez dakit, askotan igual ez dugu usaitzen, baina kaltegarria da sartzen nahi geana, ez da? Bai, izan dezun bezala, batzutan bai bat hor usai horrek zer ikusile, bai, euki dezake, baina ez beti. Ordu naiz eta ez dan usaitzen o ez dan ikusten, ba, kalte hori oindiken hor dago, beraz. Hori da pixket, horregatik da garrantzitsu ez, ba, gai hauek, ba, lantzie eta hitzeitie eta ez modu, ba, katastrofiko baten, ez da dana txarra. Gure ingurunien airie gero eta hobio da, eta gero eta kalitate hobio dago, ba, hartzen nahi di neurri batzun, ba, neurri batzui esker, eta ingurune natural baten bizigalako gehiago baten. Eta hoen gero eta ba, industrian Baino- bai filtrotatik pasatzen ja Hori da, gauza gehiago. bai, gero eta hobeto Urare dago bai egiteko emateu kalitatea. leno erreketan ja leno nahi beti esatezun beha zeinen nik uste nun inoiz etzala arre animalikan biziko. Bai. Zeratik anan geiztezan, egun baten berdia, bestetan moria, bestetan olako plastiko, bestetan Bai. espumakin. Bai. Eta guainik jutea larea eta atak eta arraiak eta ikuste Bai, duela, eta esatu pentsatzegu behak hori etzala inoiz bueltatuko, baina gero naturak ere Bai. berreskuratzeko almen asko daka, Bai. baina gu lagundu behar diogu, ez da? Hori da, eta zenbat eta gehiago dakigun baita ere, ba, bueno, balio dula, ez, ikerketa hau danak eta gai hau edanak, ba, zenbat eta gehiago jakin, ba, neurri batzuk hartzeie, ba, danon honeako aireko kalitatea idar pixkatu bezen. Beraz, segin berda lan hortan, baino, bueno, gero eta hobeto da, hola. Eta erakusketa hauetan, erakusketa honetan, zure erakusketan alegia. Nola, zu gia bezala zoaz, o area jutezea eta zure kabuz ikusi alde zutenea, o nola kudeatzen dezu hori? Ba, erakusketa hau, izango da, edo, bueno, egon da hori Irunen esan bezala, ezta? Moztukiretan hau, Moztuengoet, bai. bale. Eta die, ba, panel batzuk, Bai? batzuk die ilustrazioz lagundutako panelak, hau da egongoa ba, panel bat ilustrazio batekin, eta onduen egongoa ba, azalpen testu bat. Vale. Beraz, helburue da, zu lehendabizi ba, azalpen testu hortan galdera batzuk itezaizko ba, irakurliei, zer pentsarazte jo, eta ondoren ilustrazioko panel hortan, ja ilustrazio ebe hauk emateizu ba, informazio hori gai horren inguruen, eta dalke beste gehigarri bat. Ze, bueno, nahi genuen, hasieran esan deten bezala ez, ba, jolas puntxu hau ematie erakusketa honi, eta publiko anitz batea iristie, ba, bai publiko gaztie, edo, bueno, ba, gai hau eta hasiera baten igual interesik ez dauken jende horrengana ba, iristeko helburuekin, ezta? Beraz, jarri diogun gehigarri hori da, ba, errealitate virtualeko ba, irudiek azaltzeiela. Eta hortako, ba, ibili berda, ba, edo mugikor bat, edo, bueno, ba, gailu ba, digital bat esango nuke ez. Ba, pentsatzen zer dago, QR bat edo horietako batekin edo... Hori da, bai, QR batekin, ba, ilustrazio panel hori enfokatze baldin badezu, errealitate virtualeko ba, beste irudi batzuk bezala azaltzeia. Eta, bueno, ba, jolas kuriosue da, ze, klaro, ba, jolas hori tezu ez da, ba, panelien dago, ba, ilustrazio ba, original bat, ja nahiko erakargarri edana beha bakarrik, baina gainea, ba, mugikor horrekin, ba, azaltzeie, oindiken, ba, beste objektu batzuk. Ikuste zenuten hor rutzune bat bezala zola eta horrekin jendiak asko hobeto ulertzeula dena, ez da? Bai, ze, bueno, ba, zientzia egile da askotan, ba, gauza aspergarri edo serio bat bezala ikusita daola, ez? Eta horrek, ba, azkenin, ba, barrera bat sortzeu, ba, herrile
pertsona, orokorrien, eta zientzila joiengan bezala, edo zientzia horren artien. Eta barrera hori puskatzeko, azkeni nola lortu zientzia hori eta gai serio hauek, modu erakargarri eta gertuko baten komunikatzi eta transmititzien. Eta helburu horrekin ingenun, pixkat esateko baitu. Eskerrik asko induzun gauzak garrantzitsu horrentako, ez da? Eskerrien, bai, esan duen bezala, gutanok erraz ulertzeko, laguntza bihar dugu. Zeratik askotan, ikusten dugu zerbait, irakurtzen duzu zerbait, eta batzutan okerro galditzezea, baino. Zue bezalako jendeakin erraz eta argi eta garbi erakuste zuena, eta ezin jo, Eta Irunen eukizen duen, eta badakit laizzer eukiko zuela berriro nun baiten, ez da? Nun montatuko zu berriro? Nun egongo erakusketa hori ikusai berriro? Bai, Iruneko hori zentzan lehenengo proba bat, lehenengo proba piloto esango nuke, ez da, saiakera bat. Eta oin, aigea planteatzen, ikusita lehenengo esperimentu, lehenengo saiakera hontan, harrera ona eukidula, baina baita ere ikusi dugu, potentziala euki, daukela erakusketa honek, gauzak gehitzeko. Hau da, erakusketaz aparte, igual, tailer bat sortu, tailerrak sortu, edo hitzaldi batzuk pilotu. Aspertintzea, gauzak mezeo... Beti zerbait berrik egitu berta, beti zerbait gehitzeko. Eta ordu noin fase hortan gaude. Erakusketa ja inda dago eta funtzionatzen da ikusi dugu. Eta nun topatuko dugu? Berriro Irunen izango da ikusgarri o nun egongoa? Ez, helburua da beste herrieta zabaltzie, oindiken ez dakigu zehazki nun egongoan, baino bai garbi dakeuna da, Euskal Herriko herri desberdinetan ibiliko gehala, eta ez museotan bakarrik, ze lehenengo aukera hontan bai onda Oiaso museuen, eta oso eskertuta gaude, lehenengo aukera hau eman ziguelako, baino bai da gure helburue, oindik eta leku kaletik gertuo jartzi esango genuke, eta ez bakarrik museo baten. Museotan ere bai, baina kalien izen... Gaztentzako da, helduentzako da, edo denontzako da, edo... Danantzako da, jakintza maila. Jakimina dakana pixkat, barea junda... Bai, eta jakimin hori ez daukena dire, piztia izango litzeke helburuen. Azken baten, tanon egunerokotasuneko parte da orduan, tanok arnazte dugu aire hau, ezta? Dudi gabe, eta danon zendu behar dugu. Bai, gio bezala, beti kulpa berdina da, baina azkenian danok gaude hemen, da danok inbiar dugu indarra, zeatikan. Ni hori asko zatet, jende, plastiko gai egiten dugu, karo. Gio jutea supermerkatua eta guk erosten dugu dana plastikon bilduta. Eosi granelian, danak dakau urratz txiki bat ematia, hau dana hobeto juteko. Bai, izan dezun bezala, urratz txiki horiege, danak balio dute. Eta hola hobeto ulertzea baita ere, ez? Igual, segun ze erabaki hartzeinak herri mailan, edo oin kalea hau itxingo deu, kotxeik ez da pasako kale hontatik hemendik aurrea, edo ordu batetik aurrea, edo asteburutan, plaza hau edo kale hau, trafiko gabeko gune bat izango, ez da? Eta, nik uste ulertze baldin badeu, erabaki hori danak, ze hartzeien eta ze oinarriti da zen, hobeto ulertzeiela, eta da... Igual batzutan gehiago izorratzen dio bate edo bestie, baina azkenean onura danontzako izatea. Hori da, ulertzezu nundi datorren eta ze helburukin hartu dan erabaki hori. Bai, hori da. Bueno, lagunak, hemen txe, behitu, itzein da itzen, eta behitu zea joarriero errain deune, hemen geho botako dugu txangurroa joarriero iteko bertako mamila, eta geho horrekin bi buelta eman da liste ongoa betetzeko. Eta hemen behitu zein deten, hemen behitu ikustea azpin, gelatina pixka nola askatu ikusi ezu. Olio gehiena kendu ingo dugu. Eta gero, behian daun gelatina pixkat hori hau utzietola kurbauta, zatik hemengo zukuak olioa eta behik botatzen gelatina hasiko geha ligatzen. Eta gero, gainuntzeko olioa pixkanaka botatzen jungo geha eta pilpila ingo dugu. Eta hau ingotena da, 30 segunduan atea, hotzien jarri, eta hemen ia dana inda dakau. Txerrik itxarraka. Bitarten ingo deuna da, beste erreportai bat ikustea jungo geha. Ados? Osondo. Zehazki jungo geha. Alboka jatetxea, eta esan bezala, zeituan gaude bueltan, hau dena bukatzea. Eta hainoak esozek gehiago kontatuko du. Kaixo Joseba, Nacho, David eta Endikagea, ongietorri Donostira, Alboka jatetxera, eta gaur hemen jatetxean prestatzen deuna aurkeztuko dizugu. Alboka jatetxean 3 lagun batu ingea, eta hain dala pare bat urte hasi ginen ja proiektua prestatzen. Azkenean gure helburua da bertako jendeakin lanitea eta barazkiei protagonismoa ematia. Eta animalei proteina komplementu bezala topatzia gure platerretan. Azkenean, merkatua pixkat ikusi ondoren ikusi genuen hemen Donostin jatetxe asko kanpotarrei enfokatuta zeudela eta fusio asko zehola. Orduan erabaki genuen tradizio pixkat errekuperatzia
eta bertako ekoizleekin batez ere lanitea, Nafarroko ekoizleekin iten deu lan eta Usurbileko ekoizleekin. Ez dugu karta guztia batera aldatzen, baizik eta goaz produktuz produktu karta aldatzen. Bi espazio desberdinak eukitzea erabaki genuen, betiko jangela edo betidako maiekin, eta gero barran zerbitzu pixka desberdina emateala, pixka gertuagoa, ikusi daiteke hobeto sukaldian prestatzeana. Zuek ulertzeko, hainbat plater esplikatuko izkizuet etxekuak, porru patata eskabetxean prestatzeuna, gero eskabetxe hori erabiltzeu kokotxa konfitatzeko, eta behin konfitauta pilpila eskabetxe horrekin prestatzeu baita orduan. Hor ikusi dezakegu desberdintasun txiki bat ohituta gaudenakin konparatuz. Oain sukaldera pasako gea eta garaiko plater bat prestatuko dizuet. Gaur gure borraja platera aurkeztuko dizuet, azkenian borraja, kalamar tagliatelakin ateatzea eta oilasko erresalda batekin, txipi pelaio pixka batekin basian jarri. Gure kasuan begia handia erabiltzen dugu, hankak eta aletak erabiltzeu txipi pelaio gisoa prestatzeko, eta gero gorputza, iten deguna da azala kendu, erditik moztu, eta ja izoztu iten dugu gero gure tagliatelak prestatzeko. Azkenian izoztuta den behar dalako, finak gelditzeko, eta plantxan rizatu iteko. Errezetakin segitzeko, iten deguna da baratxuriai alzala kendu, ondo pikatu txiki-txikian, gero tipulakin berdina ingo genuke, eta hirugarren gauza bezala piperberdiakin. Aukeratu dugu plater hau aurkeztia, denboraldiko momentu berenian daolako, eta gustatzen nahi dan platera bat da, eta gainea pixka desberdina, mari montaina bat bezalakoa delako. Behin ja barazkiak txukaldatzen nahi gehala, aromatikon bat jartzei jogu, gure kasuan piperbeltza, erramua eta gindila pixkat. Eta behin sukaldatu ondoren, ja bukatzeko gure begia handia txikituta sartzei jogu. Eta hor bertan, ardo txuri pixka batekin, usten dugu ondo sukaldatzen, ordu bat erdi, azkenian ikusi arte kalamarraia ondo daola prest. Gure errezeta bukatzeko, uningo ginateke gure osagai oinarrizkoakin. Egiten deguna da borraja behin garbitu ondoren, 6 minutu egositen dugu, gero ondo oztu, eta salteatu ingo genuke baratxuri pixka batekin. Hoi prest dakagunean gure kalamar laminatuta plantxatik pasako genuke rizatzeko. Gure borrajara gehituko genuke, eta oilasko erresalda pixkat jarriko genuke sartaian. Hoi prest dakagunean, plateran txipipelaio pixka jarriko genuke erdian, borraja kalamarrakin goitik, oilasko erre koiara bat jarriko genioke platerai, eta tipulin pixkat bukatzeko platera eta kolore pixkat emateko. Bueno, Joseba, hona hemen gure borraja platera. Espero dut gustoko izatia, eta hemen alboka jatetxean Donostin itxaroten zaitu. Espero dut laizter ikustia. Eskerrik asko, eta agur. Ai, ama, kuadria, ze itxura, Borra jatxori, txibi, berezi horrekin, eta beiko pelaiit hori ondondo gixauta, ze itxura. Bueno, eskerrik asko, eta jarraitu olako gauza goxuak egiten. Gu gurian jarraitzeko hementxe, betu hau nola murriztu zaigun, itxura erraka, guan txingotena txangurro sartu bertan, bai mamila eta bai korala, eta hau egin ditugu atea, hotzetik pasa, eta hemen bi olio tantokin jarri, porque bestela bata bestekin peatzen gungo zian. Ordu nola dakau, gero ja, platera eratzeko prest. Eta hemen behitu, pilpila. Hau intzai gure bai, epeldu. Indetena da, gehiena olio desente zola ikusi zuen. Kendu indet gehiena, baino azpiko gelatina hau hemen mantendu iten dut. Eta azpiko gelatina hori guain, azte geha ligatzen honekin. Baina honekin ligatzeko, behitu, hemen lagat nahi eta okerra, hemen zuku hauek erabiltzeko. Orduan, zuku hauek erabiliko ditugu, barruan sartu, eta zu ja hori hasi irabiatzen, pixkat, hola. Txiki. Igual, olio tanto bat. Bildurri gabe eman, egurra. Vale. Olio tanto bat, eta gero jungo gara olioa pixkanaka botatzen, gorputza hartzeunen nian, vale?
Venga, hoi zure kontu, eta esan duen bezala honea. Mila, eta baita ere botako deu, korala. Ze gauza hona dan korala, Ai, ama. Bueno, bakit, Inspira Gazte saria irabazi dezula, ez da? Zer da zehazki hori? Guk danok ondo jakiteko, eta bueno, etxian daudenak ere bai jakiteko. Bai, bueno, Inspira Gazteak sariak da Kutxa Fundazioak, Vale. 2 urtetik behin emateitun sari batzuk, eta sari hau edie, bueno, Gipuzkuko jende gaztiei, saritzeko pixke bat, proiektu berriek, Gipuzkuko komunitatiei laguntza bat, edo, bueno, zerbait eskaintzeko proiektu edazken jende gazte horri bultzada bat emateko. Sortzeituen sari batzuk. Eta hori, 15 finalista egon ginen bertan, eta 5 saridun izen ginen, eta bueno, suerti eukinun, horietako bat, ni izen itzela. Ze suposatzen honek zuretzako, ze izan zen hau? Jo, egile izan da, oso ezustien hartutako sari bat izen zen, eta noski alde batetik baliabide ekonomiko bat emateigu saridu noi, ondo etortzeana, gure esku hartindazkeun proiektuek martxan jartzeko, edo bueno, oinarte izen alditeun gastu horiek, edo bueno, lan hori ez, aitortzeko. Baina, bueno, hori baino gehiago da baita ere, ezautzie, beste gazte batzuk zertan dabiltzen, behaien proiektu horiek ezautu, eta hor adibidez, epaimaikidetako bat zan kasu honetan izpeagoena da, Oiaso, Irungo, Oiaso museuen arduradunetako bat, edo bueno, hor da bilena balanien, eta klaro, hortik etorri zan aukera adibidez, erakusketa, bertan jartzeko. Burutzeko, eta... Bai, beraz, saretzeko aukera bat, eta bueno, bai baliabide ekonomiko, pertsonal, eta harremanak kontaktuek. Onna. A ber, nola zoazen honekin? Itxura? Bueno, itxura, arratzen nahi da, Bai. Ondo. Venga, olio pixka gehiago botako jo, eta eman horrein meneito bat, eta bain ningo deuna da, betu, kokotxa bertan sartu, eta epeldu ingoitugu pixkat. Nola, epela daude, baino, beruak platera eratu behar dira. Orduan guain, zutan jarriko dugu, pixkat, hemen txe, eta, gauza jarra indegu hemen, gauza jarra. Venga, hemen epelian jarri, eta hemen, inberduna hau bota bertara, pixkat, freskotasuna emateko, betu, hau gero gainetik botatzeko utxiko eta hemen. Bueno, eta zer erronka ikuste dituzu, hemen dik aurrea. Bueno, ikerketa dagokionez, ikertzen jarraitu behar da, nahiz eta gai hauen inguruen, gero eta gehiago dakigun, oindiken asko dago argitzeko, eta, bueno, erronkatatakoa da, bueno, ahal izetie, proiektu hau danak, ikerketa mundu hau dana, baliabidik eukitzie proiektu hauek aurrea segitzeko. Eta bestaldetik, baitare laguntzie, ikerlari hau danai, ikerketa hau gizartiei nola transmitiu, nola komunikau, eta divulgazio lan hauetan, baitare, laguntzak ematie hori inalizateko. Zaila izate alda, hau dana burutzia eta jendiei hau burun sartzia eta... Bai, ez da erresa. Azken baten, ikerketa bertan ja lan asko da, eta lan gogorra da, eta gero txipe aldau berdezu eta registroz aldau bertzea, da nahiz askotan guztau eta ikerketa iti bezain importantia iruditu, hori komunikatzea gizartiei, ez da erresa bilek konpaginatzi izango gunuke, beraz, hori izango litzeke, erronka handietako bat. Hemen, konpagina hau dugu behintzat, pixkat, lasaña, eta guain pilpilla. Bueno, ingo dutena da, betu, hemen, venga, pixka jarriko jo gainien. Venga, pixka bai, horrela, Vale. Guain, goiaratxo bat hartu. Jarriko dugu. Hau gainien. Ze gauza ona. Egarrin dugu horkoan bai. Bat. Bi. Eta irure, bai. Minaltzen un sekula pilpilien bat, hola, Ez, gaur ere aldia. Hau geho bintzat pixkat behotzean ian galtzen jutea berrio gorputza, meneito, eta berrio gorputza hartzeko. Baina, nire dietze gustatzen zea bexamela bezalako potoloa gelditzea, Hola, xamurra eta goxua. Bale, guain horrei. Xibule eta pixka gainetikan. Batzu, ja. Gintila ez dugu jarriko, ez da? Oso pikantia galdituko da. A ber, mendaganik. Abetako bat. Batzu itxoa goitzak hola. Txak. Ze gauza hona. Bueno, Ainhoa, eskerrik asko etortzeatik. Zuei. Eskerrik asko egiten dezun lanagatikan. Eta hemen, bukatu behar denik, persiltxoa jartzen gainetik. Bastarrian beti. Eskerrik asko izu ere bai horre bateatikan. Bueno, urren arte. Eskerrik asko. Ainhoa, Aio. zuri, agur.